Garreko hamaseigarren domekie. Domeko honetan, janguikoren deia entzungo dugu, bai atzen izateko, baita be ardiak izateko. Baina, asko eta asko udaldiko oporrei etxe ekitekotan edo oporretan izango gara. Edo izango zari. Oiko jarduerak alde batera itxita, jarduerak bestelakoak badira be. Gugeu pertsona berakara, nahiz eta beste leku batzuetan egon, beste ritmo batera bizi, ezoiko pertsonak kaka hartu emona izan eta hizkuntza desberdinak hitz egin. Gauza bera gertatzen da mundu osoko elizaren, sinodoak sakotzen diardoan ikasle misiolarien kontuagaz be. Beste leku batzuetan eta beste batzuek egon dabe, ez dautzagu ikasle izatera izten. Hori berez konortasun dugu, eta egiten jarraitu behar dugu naiz eta lekuz eta lagunez aldatu. Ikasle misiolariak kurutzean hil eta erpiztu zanaren jarraitzailea gara. Egon dabe eta gainera, berak bialdu egiten gaitu bere lekukotasuna, emon eta iragarri. Beraz maitemindiko beste behatxuekaz bestelako mundua eraiki daigun. Baketsuagoa, zuzenagoa, eta giza duintasuna urratu daben anai arrebei alkartuzun gehiago erakusten deutzena. Han egon ala hemen, egon ikasleok lekuan lekuko, pertsonakaz bat egin behar dugu. Maite gaituan, arek seme alabatzak gauzkazan arek horretan dentzen gaitu, eta desbardinak azartu emonei ekinez erantzunera dagokigu. Oraingo eta beti kristau alkartean bialketa oikunea egin beharko geunke kurtso hasiera, alkarte kanpo goazen ontzat. Jesusek hasitako erreinuaren lekuko izango garala, eta hori dagokigula, erreinu hori jarraipena emotea, adierazoteko balio leuke. Misinora joan, atzeden hartu, ebalatu zatoz ezue bakarrik aparteko leku batera. Zatozen igaz, zango deutze beste une batzuetan ingileak bere soldata merezi daueta. Eta alkarte jarduerak eta lagun bakotzaren lanak behera egiten dagoan sasoi honetan misino soldatari opor esaten dutzagun, atzeden hartzeko lasai gogo eta egiteko, eta gure urondotea sartutako ardurak ebaluatzeko. Zure bila direnei, zure premina da benei erantzun. Bizi dugun aroa aldakatuz beteta dago eta sortzen ari dan, pertsonak ezaugarri jakin batzuk ditu. Bizfidatia da, bere koi eta merituen araberan neurtzen dau bere balioa. Honek eta biak bitako autoemonak jarten deuzkuz. Aurrez aurre, lehiakortasunean edo lankietetzan oinarritatukoak. Lehenengoan pertsonak, norberek horiak posesiboa dira, sorionaren ardatza gauzak eudikiten jarten dabe. Bigarrenean ezinbestekoa da alkarte jardunaldiak sustatzea. Gizarte erronkei aurre egiteko, alkarte arazoi alkarlanean arituz aurre egiteko. Eta lehiakortasun individualista bizimodu bakarra dela ez, pentsateko. Horretarako, gaurko mezua dino hartzainaren beharra daukagula, eta egia da hartzainaren beharra daukagula. Jesukristoren bizitza erakusten duzku ibilbidea, eta berak etortzen da geuri, jabotera eta bizitza emotera. Geuri onartu behar dugu, geu eta ez beste inor. Begitu jauna, begionez zure zerbitzarioi, eta emoiguzu ugari zure graziaren doaiak. Fedez, esperantzaz eta maitasunez zuturik, zure aginduak betetzen zuhur iraundaigun. Eukaristia hasten da, altararen ingurean batzen direnei maitasunezko begirada batez, begiratzeko eskatzen deutzie jaunari. Holan, Eukaristia batzarrean topaten dan bakotzen sartudan grazia bidertu daiten. Grazia hori da fedea. Itxaropena eta karidadea bizten dauan betxi. Birtuteak gure kristinau bizitza zerura begiratuz, eta Kristoen aginduetan bizitzeko beharrez bizitzera, gara maizetanak. Hoi jainko, itun zaharreko parei desberdinak euren betera ekarri dozuz. Kristoren kurutzeko sakrifizio bakar eta bikainean. Onartu izu eta egin santu zure zerbitzarion sakrifizioa. Sasoi baten abelena bedeinkatu zenduan lez. Eta egizu gutariko bakotxak zure honditasuna goresteko eskaintzen dauan
hau izan daitela gizon emakume guztien salbazinorako. Parien gaineko toitz hau luze samartxue da. Eukaristiaren sakrifizioaren dimensioan askotan hartzen jakun, zer erakusten duzkuna. Bain, batek esan eustan, ez dagoala banketerik, ez dagoala jatekorik, sakrifizio barik. Eta beraz, hauze da Eukaristia batzarren lehenengo dimensioa sakrifiziala. Ospakizun honetan, itun zaharrean agertzen diran sakrifizio guztiak perfekziora eramaten dira. Eta Abelen sakrifizio kruela esana, hasten da Genesis liburuan. Gutagoko bakotzaren bete beharra antxarazko laudario bat da. Gizaterien salbazinorako otoitz intersesorea izan gura dauana. Badakigu zure almena hundiaren egintza dana gizakilkorrei jainkozko zure laguntza motea. Eta gure gizatilkorretik ataratzea atan be. Osabidea holan gizon baten bidez galdua zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak. Urtean zeharreko domekako 3. prefazio, gizon batek salbatu gizakiak. Prefazionetan autoten dugu jangoikoaren maitasuna, gure bizitzetan, evangelioa diosku, upide izan eban eta bere baitasun guri irakusteko modu hori erakutsi eban. Jonaren atzetik doan taldearen aulesian, Kristoen indarrez lagondua gara. Jatea eta gugaz egoteagaitik lo egitea hasten jako. Holan, beren bizitzagaz erakutsi alizateko batzuetan gure bizitzetan sentitu dugun ahultasana. Eta batzuetan ondamendia izan daitekena. Guztiontzako salbazio bidea dela. Kristo gizatekeria errukiz gure alboan ibilten da. Eta ibilera horretan erakusten duzku ahuleneko uneetan be. Gure askatasun gauzatzeak jangoikoaren erreinua egitera eta eraikitzera eroan gatzatekeela. Zagoz beti jauna, zure herriagaz eta zerotar misterioak ezagotu zu detxasu zenei, emoizio guren izate zaharra etxerik jainkozko bizibarriaren erara bizitzea. Eukaristia maitzen da jaunaren laguntza eskatuz. Abelen sakrifiziotik oparei buruzko otoitzari inoan lez, sakramentoak graziak indartuteko batzarra askotan agertzen da naulesia. Aintzinako bizitzatik, aintzinako pekatutik bizitza barria igaro gaitezan. Zeruku sakramentoekin elikatzen gaitua. Lurrean, berpizkutuaren lekuk izal ahal izateko. Aste hon izan, disfruteu eta datorren astean ikusiko gara.